Kaixo Miren, eta mil esker gure gonbidapena onartzeatikan. Kaixo, eskerrik asko zuei gonbidatzea itzik. Hasteko, laburra azalduko diguzu Ekilin sarea, Ekilin proiektua zer den? Bai, izen da 2008tik 2025era garatu dan ikerketa proiektu bat, izen burue eukidabena kontzientzia linguistiko kritikoa eta hiztunen agentzia, berdintasun soziolinguistikorako ikerketa ekintza. Eta izen da ikerketa proiektu bat garatu dana soziolinguistika kritikoen markuen, eta horre gure kasuen esan nahi zen dauz bi gauza. Alde batetik, saiatu garela ulertzen, prozesu linguistikoek beste prozesu sozial, ekonomiko, politiko eta historiko batzukin daukon harremana. Eta zetarako, ulertzeko hizkuntzak zer rol betetzen dauen botere harremanen, desberdintasun sozialen eta injustizia sozialen mantenuen, eraikuntzan eta erreproduzioen. Eta izen da proiektu koordinatu bat, garatu dan estatu mailan, eta auki dauz lau azpi proiektu bat Euskal Herrien, beste bat Madrilen, beste bat Katalunian eta beste bat Galizian. Eta, lanketa hau ez da modu abstraktu baten, egin da sortu diz kontzientzia zine espazioek eta sortu duguz komunidade epistemikoek, hau da, sortu duguz elkarrekin lan ingo zeben taldiek, elkarrekin hausnartzeko, elkarrekin eitzeko hausnarketa kritikorako bidie eta azken baten eraldaketarako bidie. Eta proiektua zer testu ingurutan sortzen da eta ze beharrei erantzuteko sortzen da? Hor, Madrilgo azpi proiektuko eta proiektu koordinatuko ikerlari nagusi izen da Luisa Martín Rojo, eta berak, bere ibilbide profesionalien ziar denpora luzez aztertu da hizkuntzaren eta boterien arteko uztarketa hori. Berdin Euskal Herrien ikerlari nagusi Estean Morrortu izen da, Galizian Gabriela Prego eta Katalunian Maite Puigdebal eta Joan Pujola. Eta ze beharreri erantzuten dutzen, posizio politiko jakin batetik beti daun behar bateri erantzuten dutzo, eta da, botere harremanak desnaturalizautie, teorikoki eta gero praktikoki horreaz zeo zer einalizetie akademia eta beste eragile batzuk uztartuz. Bi kontzeptu dira nagusi, berdintasun linguistikoa eta justizia linguistikoa. Nola definituko zenituzte? Oso galdera interesgarria da. Uste dotelako dizela argi uki biharreko bi kontzeptu, eta aldi berien uste dut definizio itxi batek ez dezkule guztiz laguntzen, ez? Azken baten, esan dugu moduen gizartie aztertzen ari gara eta gizartie aldatzen doie. Eta aztertzen ari garen prozesu sozial horrek aldatzen doie zu bai, ez? Hori esan da, guk kontzeptu horrek ulertzeko modua izen da gure hasierako galderara bueltaute. Hau da, zein da hizkuntzak betetzen daben rola desberdintasun sozialak erreproduzitzen. Eta horriri erantzuteko proiektuen erabili dugu Nancy Fraserren marko teorikoe. Fraser da filosofu eta luze idatzi dau justizia sozialari buruz, ekonomia politikuen eta feminismoen ikuspegitik. Eta berak proposatzen dau, injustizia sozialak eraikitzen dizela hiru ardatzetatik. Alde batetik aitortza faltatik, beste alde batetik parekotasunik barik egindako baliabideen banaketa batetik, eta azkenik bi ardatz horrek gizarteko parte hartzien daukon eraginetik. Orduen guk hori gurera ekarri dugu, hizkuntzara ekarri dugu, eta egin dugu berba hiztunen aitortzari buruz, hiztunen errepertorio, ibilbide eta praktikei buruz, hizkuntza baliabideen prestigio banaketari buruz, eta hiztun profil desberdinek gizartien dauken parte hartziari buruz. Eta, ulertu dugu, hiru ardatz horretatik eitzen bada lanketa, parekotasunez eitzen bada aitortza, baliabideen banaketa eta gizarteko parte hartzie, hor da hola. Berdintasun soziolinguistikorako eta ondorioz justizia soziolinguistikorako bidie. Hiztunen agentzia ere aipatzen dezute, zer da hiztunen agentzia eta zer garrantzia dauka? Azken baten, aipatzen ari garen botere harreman horrek dauke ahalmena, persona diferentie gizartean kokatzeko, ez? Eta horrek lotura zuzena dauko agentziagaz, eragiteko, ekiteko daukun gaitasunaz eta horrekiko daukun percepzioaz, ez? Azken baten, zu hiztun moduen gizarte mailan aitortzari jasotzen ez baduzu, zure baliabideek, hizkuntza baliabideek prestigiorik ez badauke,
daukosun agentzia edo daukosun agentziarekiko percepzioe, justizia soziolinguistikoen eragiteko daukosun ahalmena, joaue izango da momentu askotan aitortzadun eta prestigiodun hiztun bateaz konparaute. Orduen ikusi dugu beste dinamika mota batzuk nagusitzen dizen testu inguruetan, agentziaren percepzioa aldatu aldala, ez? Eta hori gakoa da, eraldaketari buruz ari bagara berbaitzen. Eta uste dut, orain dela 10 urteko edo hamarkada batzutako agentzia eta gaur egungo agentzia ez dizela gauza bera, ez? Eta hor garrantzitsu edala bebai berrikastie, persona moduen agentzia politiko bat euki aldo gule, ez? Eta eraldaketa soziala beti gora etorri aldala. Proiektua ikerketa ekintza baten markoan edo dagoela edo adierazi dezute, baina horre praktikan zer esan nahi du? Bai, ikerketa ekintza bat da, zeozer teorikoki ulertu ostien edo aztertu ostien, eraldaketarako salto bat eitzie. Baina ekilinekin dabe ikerketa ekintza parte hartzaile bat. Eta horrek esan nahi dago ez diezela egon ikertzaileek eta ikertuek modu tradizionalien ulertute baizik eta elkarrekin ezagutza sortzen aritu dizen personak. Da parien dokozun personarekiko aitortza bat, ez? Aitortzie personak ezagutza bat daukela, ez? Eta horreri deitzen dutzugu zientzia herritarra. Eta, gure proiektuen hori garatu alizeteko garrantzia handiz jeuki dau Paulo Freire pedagoguen lanak. Zeberak proposatzen zeban injustizia sozialen inguruko lanketa 3 fase diferentan eitzie. Eta hori gurera ekarriz, indogun eta lehenengo fase baten ikerlarizek eta ikerketako parte hartzaileek alkarraz hausnartu, parte hartzaileek euren esperientzietan eta oinarritute azteko identifikauten desberdintasun eta injustizia soziolinguistikoek, ez? Zen da hausnarketa bat gure inguruko ordena soziolinguistikoen ingurukue. Bigarren fase baten identifikazio horrek lotu dugu arrazoi sozioekonomikoekin, botere harremanekin, estratifikazio sozialekin, eta azken fasien, 3. fasien bilauten gendun esan, eraldaketarako gogo hori mobilizautie. Proiektuak 3 helburu nagusi dituela, adierazi dizute, marko teorikoa garatzea, praktika kokatuak aztertzea eta proposamenak egitea. Euskat nola bideratu dezute hori praktikoki eta teorikoki? Lehen hau, helburu orokor hori testuinguru bakoitzera ekarriz. Madrilen proiektu garatu da unibertsitatietan, hor kezka bat zegoelako eta daolako gaztelania estandarraren hegemonia eta ingelesari aitortzen dakon balizuek, ikusezin bihurtzen dabelako benetan existitzen den hizkuntzan iztasune. Eta orduen, eredu hegemoniko edo nagusi horretatik urruntzen dizen hiztunek, aitortza falta bat eukio da unibertsitatien eta euren parte hartzie unibertsitateko espazio formal eta informaletan bebai baldintzatute egoten da. Galiziako kasuen proiektu garatu da instituto baten, eta batez be fokue ipini da jatorri migrantedun ikaslien errepertorio eleanitzetan. Beste behin aitortzarik jasotzen ez da belako, eta horrek eragin badaukolako euren ikasgeletako parte hartzien. Eta hori ez da trascendentziarik bakue, ez? Azken baten euren hezkuntza kapitala mugatute geratzen dalako parte hartzerik ezin bada bestien baldintza beretan euki. Euskal Herrien garatu debe bai unibertsitatietan eta kirol taldietan, eta hor kezka bat zegoan gaztelaniaren hegemoniagaz, eta euskararen aldaera estandarizatu eta ez estandarizatuen artien eitzen dan prestigio banaketa desorekatu bateaz, ez? Eta hor gauza berdine, zegoa zen prestigio kentzen daken hiztun batzuk eta aitortza bari geratzen dizenak gizarte mailan eta euren parte hartziebe horreaz oso lotute dao. Eta Katalunian 2 elkarteaz, indabe lana, eta elkartietara bertaratzen dizen pertsona migratu eta voluntarizuekin, eta hor baliabide linguistikoen gaizen ipini de
fokue, testu inguru baten zeuana arrazak eriziaz eta segregazio sozioekonomikoaz ezaugarritzute. Eta orduen, esan aldugu, modu labur baten, kasu danetan, kezka nagusia izan da aitortzari eta baliabideei lotutako auzizek eragin bat daukela gizarteko parte hartzien. Eta iztunekin batera ze ekintza eraldatzaile jarri dituzu martxan. Euskal Herriko kasuen ikasliek eta kirolarizek denpora luzez egondiz alkarraz geratzen, alkarraz hausnartzen eta hor akonpainamentu horizontal bat eraikitzen parte hartzaileen eta ikerlarizen artien baztertzeko segaz zegoen lotute euren hizkuntza praktika eta azken baten euren euskarazko mintza praktika aktibauteko. Eta Madrilgo kasuen adibidez, unibertsitateko ikasleek talde txikiten soziolinguistika lantzen ikasgaietan ekintza eraldatzaileekin da beze, unibertsitatien barruen paisaia linguistikue eraldatu dabe, ikasleien harrerarako ongitorregida sortu da beze hizkuntza desberdinetan, derrigorrak dizen, baina elebakarrien dauzen dokumentuek itzuli da beze, hizkuntza gutxitetara eta nazioarteko hizkuntzetara. Eta, ekintza honek danak 4 dokumental txikitan jaso duguz, eta bakotzien azpi-proiektu bakoitza azaltzen da, eta hori dana web orrizen eskuragarri dau. Katalunia, Galizia, Madrid eta Euskal Herriko errealitatea lantzeak zer ekarri dio proiektuari? Gu abiatu gara ezagutza kokatuetatik eta testu inguru diferentietako ezagutza kokatu eukitziek ezagutzan gehiago sakontzie, albideratu dozku. Eta, aldi berien ez diz arrazoi barik lotutako 4 testu inguru soziolinguistiko, ez? Ari bagara botera harremanei buruz berbaitzen, ari bagara perspektiba historiko eta politiko bat hartzen, zentzune dauko ulertziek zer ari den pasauten Madrilen, ulertzeko zer ari adibidez, zer ari den pasauten Euskal Herrien, Katalunian, Galizian eta alderantziz bebai, ez? Eta azken baten gure foko nagusize ez da izen hizkuntza, izen da hiztuna. Eta hiztun baten sozializazioa, hiztun baten ibilbide, hiztun baten esperientziak, testu inguru soziolinguistiko batek bakarrik azaldu aldabena, baina askoz konplexu hau da, ez? Ez dalako bakarrik Madrilgo testu inguru soziolinguistiko eta Euskal Herriko testu inguru soziolinguistiko horrez gain da Euskal Herritik Madrilera doien euskal hiztunen kasu, ez? Eta horrek aberazten dozku ikuspegize. Azken baten testu inguru soziolinguistiko bakotzak sujetu mota diferentiek sortzen dauz, baina gero sujetu horrek elkarrera ginen dauz. Eta realitate ezberdine horien artean, topatu dituzue parekotasunak edo desberdintasunak edo... helburu esan konparaketa, baina azken baten hiztunen legitimazio prozesuek modu berdin eta desberdinetan gertatzen diz testu inguru hauetan, ez? Eta adibide orokor batzuk emate bidera, berdintasunei dagokizenez ikusi dugu hizkuntza gutxitzek testu inguru danetan marginauten dizela, batez be Madrilen, eta testu inguru danetan daola arau bat edo modelo bat nagusitzen dana, botere perspektibatik, ez perspektiba kuantitatibotik, eta horren bidez sortzen dizela hiztun desberdinen integrazio eta inklusio eta banaketa eta segregazio prozesuek. Eta, desberdintasunei dagokizenez, adibidez, sakondu dugu gai baten adibidez izan da Euskal Herrien eta Madrilen ze modu diferentetan eraikitzen dizen hizkuntza estandarizatu eta ez estandarizatuen arteko prestigio banaketak. Eta beste ikerketa proiektu batzuekin alderatuta, berrikuntzarik edo ekarri du Ekilinek? Esango neuke baiet. Esan dugun dan apurbet labur bilduz, ikerketari dagokionez, parien daukozun persona, ezagutza duen persona moduen aitortzie, gauza barri bat dela uste dut. Eta parte hartzaileekin ikerketako fase desberdine garatzie be barritzaile dela uste dut. Eta aldi berien, soziolinguistikan, naiz eta gero eta doiku hau izen, ondino be aldaketa horretan gauz,
Ba hori, lehen aipatu dugune, prozesu linguistikoek eta hizkuntza praktikak, hizkuntza ekoizpena, elkarrekintza, lotie, prozesu historiko, politiko, ekonomiko eta sozialekin. Eta emaitzei begira, zer nabarmenduko zenuke? Bueno, alde batetik, uste dugu, metodologia bera ondorio bat dela. Ikusi dugulako, holan jardutik bere fruituek ematen da bezala. Eta zati teoriku hauari dagokionez, argi geratu daku elkarrekintzan, denbora zuen daola egitura soziala islatute eta erreproduzitzen. Eta orden hor mikro eta makro mailen arteko uztarketa etengabia dela, ez? Eta hori oso garrantzitsua da prozesuak aztertzen ari bagara. Bestalde batetik, ikusi dugu, edo ulertu dugu modu sakona baten hizkuntza sozializazioek zelako pisu eduki aldaben proiektu politiko soziolinguistikoen garapenien, ez? Eta horrek batzutan zaildu den aldau proiektu komun bat eraikitze hori. Gero bestalde batetik, beba ikusi dugu ze presente dagoen vigilantzia edo begirantza soziolinguistikue. Denbora osoen gaoz gure buruek eta bestien hizkuntza praktikak aztertzen, kontrolauten, ebaluauten, eta gure berbadanak kontrol horretatik pasauten diz. Eta aldi berien, gure subjetibidade oso eraikitzen dugu vigilantzia horretatik. Eta bebai aipatuko neban puntu honetan lehen esan dugune, ez? Hizkuntzatik hiztunetara etorri garela proiektu honetan. Eta horri baimendu deskule ikustie ondorio personalak, bai, ez? Esaten ari garen danak ez dauko eragine bakarrik hizkuntza desberdinetan, hizkuntza gutxituetan, dauko eragine hiztunetan. Eta dauko eragine hiztunen eguneroko praktiketan. Hiztunek eguneroko praktikak horren arabera moldauten da beze, ez? Eta horrek dauko ondorio linguistikoek, ondorio sozialak eta bai ondorio psikologikoek. Eta ikerketa amaituta badago praktika edo esperientzia esanguratsurik edo partekatu nahiko zenukena? Dana. Dana azpimarratuko neban. Uste dana izan dela ikaspen prozesu oso emankor bat. Eta aldi berien, azpimarratuko neban diskurso edo ordena hegemonikoari kritikotasunis heltzen dakonin, eta ez ekonomia politikoen interesen arabera, agenda horren arabera, beste mota bateko espazioak sortzeko gai garela. Eta espazio horrek eraldaketa sozialerako potentzialitatea daukela. Eta uste dut hori oso garrantzitsua dela gogoratzea. Eta erronkei erreparatuta, izan dezute, erronka berezi den bat? Persona bakotzak bere proiektu politiko personala daukola, eta gero elkartzen garenin hori oso konplexu bihurtzen dela, ez? Eta bakotzak bere helburua daukoz. Orduen horrek batzutan zaildu indau lankidetza hori, ez? Parte hartzaileen artien, ikerlarien artien. Baina, egize da, proiektuek eukidabela luzetarako metodologia bat edo metodologia longitudinal bat. Eta hori privilegio bat izan dela. Horrek esan nahi dau, eukidogule denbora nahi beste hausnarketa kritikorako. Ez da euki prisarik lehen aipatzen gendu zen kontzientziazio fasietatik pasauteko eukidou nahi beste denbora hori hausnartzeko eta konturatzeko zaitzik zeuazen tensinuek, disonantziak, norbere barruen, talde mailan, eta horren lanketa einal izan dugu denporaz. Aldi berien, beste erronka bat izan da, denpora falta, akademian oso ohiku edana, ez? Hainbeste dago eitzeko, beti gauzela itxota, eta proiektuen kudeaketa ez da bakarrik lan egunetara mugatzen. Udaltop, udaletako euskara zerbitzuen topaketa da, eta gaur aretoan euskara teknikari asko dauzkagu. Ekinek zer ekarpen egingo die beraiei edo beraien lanari? Ekilinean irakaspenetan oinarritute, erantzun hori taldien garatu beharreko erantzun badala, eta hildo horretatik uste dut garrantzitsua dela
espazizuek sortzien, nun eragile desberdinek alkarraz pentsa baldaben. Herritarrak, agintarizek, teknikarizek, eragile desberdinek, ez? Eta hor, alkarraz hausnartu eta alkarraz mobiliza balizeteko. Hori esan da, bebai, uste dut, gaizek alkarraz lantziek garrantzia handia daukola. Adibidez, adibide bat emotiarren, minorizazio eta migrazioe, alkarraz lantzie. Eta berdin, sail edo disiplina artekotasunean oinarritzie lana, ez? Azken baten justizia soziolinguistikue ez dalako programa bat, dalako gobernantzaren begirada bat, ez? Eta gero esango neuke bebai, garrantzitsue dela politika, plangintza, ekimen danetan perspektiba historikoa eta memoria historikoa berreskuratzi, ez? Eta gogoratzi zehaitzik, egin behar dugu zen gauzak. Eta horre begitxu aldala herri mailan, lurralde mailan, kuadrilla mailan, ez bakarrik zenbat hiztun daon edo zenbat eitzen den euskeraz, baizik eta nun sentitzen dizen, ze espazioetan sentitzen dizen euskal hiztunek legitimo, nun sentitzen dizen epaituek, nun daukon euskeriek bakarrik balizio simboliko bat, eta olako galderak egin alizela. Eta uste dut orokorrien, bai oso modu orokor baten diskursuen lanketak garrantzia handia daukola, dakigunez gizarti diskursuetatik eraikitzen da, eta uste dut justizia soziolinguistikoen inguruko diskursuek argi itxi bidabela justizia soziolinguistikoa dela desoreka sozial eta historiko batzuren erantzune bilatzeko begirada bat. Eta tokiko administrazioek edo bestelako administrazioek nola lagundu dezakete berdintasun soziolinguistikoa edo justizia linguistikoa sustatzen? Bebai, ekilinen irakaspenetan oinarritzute, uste dut garrantzia dukola 3 ardatzetatik jardutiek. Hau da, ez geratzi bakarrik hiztunen aitortzan, ez geratzi bakarrik baliabidietan eta baliabide linguistikoetarako sarbidien demokratizazioen eta ez geratzi bakarrik ekimen parte hartzaileetan. Baizik eta helburue dana izenik beste 2 ardatzekin uste hartzi uste dut oso garrantzitsue dela. Eta uste dut horretarako hezkuntza soziolinguistiko oso garrantzitsue dela. Eta aldi berien, hizkuntzaren inguruko proiektu, plangintza, politika eta ekimenek eleaniztasune barne hartu bidabela, gure gizartien errealitate bat dalako, baina aldi berien non bidala hizkuntza gutxituen minorizazioen eraldaketan hartaztute. Ez jausteko dana berdine da eta dana koalizio da, holan mantra neoliberal baten, uste dutelako horrek bakarrik ekarri aldabela botera harreman zar barrizek erreproduzizie. Eta, uste dut, hizkuntzaren inguruko ekimenak ezagutzara bideratziaz gain, egon bidizela erabilera aukeretara bideratute, prestigio duen hizkuntza bat bihurtzera bideratute, aitortza sozialera bideratute, eta segurtasun linguistikora bideratute bebai. Eta, gero ja, tokizen tokiko lanketa egin bide, ez? Testu inguru, Euskal Herrien ezagutzen dugu zen testu inguru soziolinguistikoek pilo bat dizelako. Eskerrik asko Miren gurekin izateagatikan eta ondo segi. Eskerrik asko zuei.